Puang berarti tetnau puang go, banu enai go histori. Aseratikan belt nun ameta, arabi urtu ta ori. Taskenean entzulegoan, saritxoa araneri, udarregiri arabereizi egiten diot opari. Zerrakeroak San Pedro baino gehiago lagundu dizneri. Eta bai, iritsi gara zenean, gure hor, txarregu nahi duzuna, eta dugu txarra amaitako, zelari ere gobernu zareketako, txapeldu gara, Ane Laza! Egiten du nahiko